Palestina herriarendako. Hemen gaude berriro manifa bat egiteko, Palestinaren alde. Gaurko eskakizunak, betikoak, baina bereziki Israelekin erlazio guztien etena eskatzen dugu, bereziki arma salmenta eta beste erlazio batzuk, hori kulturalak, kirolekoak, bigarren eskakizuna suetena eta iraunkorra eta ziurra, eta hirugarrena betetzea nazioarteko legediak esaten duena, bereziki Korte Internacional de Justiziakoa. Ordun eta bukatzeko momentua iristen denean Palestinaren berreraikuntza laguntza handia izatea eta ordun kontzientziatzea jendea hori egin ahal izateko. Från imperialismen